2021 begiak zabalduko zaizkizue, izeneko saiakera literario kritiko bat argitaratu nuen, lan luzea eta era berean urte luzeetako lanen emaitza zen. Bertan saiatu nintzen irakurleik tresna bat ematen artefaktu literario bat sortzen, irakurle literaturaren botereak probestuz, irakurlei lagunduko ziena literaturan gertatzen diren iruzurrak eta engainoak ikusteko, eta euren kriterio propioa garatzeko. Horrekin batera, euskal literaturaren diagnostiko bat ere egiten nuen, bere arazoetako batzuk seinalatzen dituen, nire ustez pilatzen ari zitzaizkigulako, eta proposamen batzuk ere egiten dituen bere reformarakoa. Titular nagusia diagnostikoarena euskal literaturan hotza egiten zuela, identifikatu gabeko arazo horiengatik ari ginela irakurlea galtzen, eta literatura pobretzen, eta literaturen etorkizuna bera arriskuan jartzen. Liburu argitaratu nuenean gertatu zen espero nuen gauza bat, Euskadi Sari bat irabazi nuela, eta irabazi nuela Euskadi Saria kritikatzen dituen liburu batekin, eta ez zen gertatu espero nuen gauza bat. Naiz eta nik oso gauza kritikoak eta eztabaidagarriak eta polemikoak esaten dituen, ez zen sortu ez eztabaidarik, ez polemikarik, ez elkarrizketarik. Beraz, liburuaren harrera nolabait esan da aztertuz, eta libura bera tresna bezala erabiliz, saiatu nahi zuretzen ze pasatu zen, eta zer esaten duen horrek gure sistema literarioaren egoerari buruz. Non gauden alegia euskal literaturan.